bideo honetan 44. ariketa egingo dugu. Bueno, apartatu honetan, lehenengo errodun ekuazio bat da, eta bigarrena ekuazio lineal bat, zuzen bat. Bueno, sistemaren momenturen batean, erro hau kendu behar izango dugu, bai? Orduan, hasieran egin daikegu. Hasieran erabakitzen badugu erro hau kentzea, jarraitu beharko dugu errodun ekuazioen prozedura. Eta lehenengo egin behar duguna beti da erroa bakantzea. Bale? Hortik hasiko gara. Orduan, erroa bakantzen badugu, eukiko genduan, erro x berdin -1 ken bi i. Bigarren pauso izango litzateke karratu egitea. Orduan, lehenengo atala karratu eta bigarren atal osoa behai karratu. Orduan, erro x karratu izango litzateke x, eta bigarren atalan, hemen daukaguna da -a ken b karratu. Bai? Eta honek zalantza sortaratzen dozku, bai? Hauze izango litzateke, bestera batera, -a gehi b, bai? Eta hau karratu egin eskero, minusa positibo gertzen da, azkematen da -1, ez? -1 karratu da bat, beraz, hau da a gehi b karratu. Bai? Benetan, -1 ken bi i edo bat gehi bi i karratu gauza bera da. Bai? Ordan hori garatzen badugu, izango litzateke, lehenengoaren karratua bat, gehi bia b, lau i, gehi lau i karratu. Hori da lehenengo ekuazioa, beraz, gure sistema hauze da. X berdin bat gehi lau i gehi lau i karratu, eta bigarren ekuazioan ordenatzen badugu, x berdin i gehi bi. Bueno, orain ja aukeratu daikegu metodoa. Kaso honetan, jake x bakanduta dagoen, berdinketa ingo dugu. Orduan, bat gehi lau i gehi lau i karratu, berdin i gehi bi. Laburtu egiten badugu, lau i karratu gehi iru i ken bat, berdin 0. Bigarren mailako ekuazio osotua, formulagaz ebatziko dugu. I berdin -iru plus minus erro iru karratu minus lau bider -1. Zati bi bider lau. Eta hauze, izango litzateke -iru plus minus bederatzi gehi amasei zati sortzi, eta -iru plus minus izango litzateke 25, beraz erro 25 zati sortzi, eta honek bi emaitza, ematen dozkuz. I azpi bat izango litzateke -1, eta i azpi bi izango litzateke bat laurden. Bueno, orain x-a kalkulatzeko, joango ginateke, adibidez, ona, hau izango litzateke oso erreza kalkulatzeko. Orduen, i azpi bat, -1 denean, gorantza ingo, tapur bet, x azpi bat izango litzateke -1 gehi bi, bat. Eta i azpi bi bat laurden denean, x azpi bi izango litzateke bat laurden gehi bi, bederatzi laurden. Bueno, orduan, bi ebazpen dekouz, x azpi bat, i azpi bat minus bat, hori lehenengoa, eta bederatzi laurden bat laurden. Ez dugu amaitu. Errodun ekuazio batean, beti, konprobatu egin behar da, egiaztatu egin behar da. Orduan, egiaztatzeko, x azpi bat bada, eta i azpi bat minus bat bada, ordezkatu egiten dugu, bi ekuazioetan. Orduan izango litzateke. Erro bat gehi bi bider minus bat, bada minus bat? Bat ken bi izango litzateke minus bat. Bada. Eta bigarrenean, bat ken bat bada minus bat gehi bat? 0 berdin 0? Orduan, lehenengo emaitza ebatzi egiten dago. Betetzen dago ekuazioa. Bigarren emaitza. Bigarren emaitza da x azpi bi berdin bederatzi laurden eta i azpi bi bat laurden. Orduan, ordezkatu egingo dugu. Orduan, erro bederatzi laurden
gehi bi bider bat laurden bada minus bat? Bueno, pues konprobatuko dugu, izango litzateke. 3 biren gehi bi laurden dala bat biren, bai? Beraz, 3 biren gehi bat biren, 4 biren da, eta 4 biren da bi, eta bi ez da minus bat, bai? Beraz, zer esan nahi dau? Ba, emaitza honek ez dau ala betetzen, bai? Orduan, bigarren emaitza ez dau betetzen hasierako sistema. Orduan, geratuko ginateke bakarrik lehenengo emaitzarekin, bale? Venga, hori da.